Gaurko bigarrengo platera, zer ote da? Laponiatik ekarriteko reno edo edurroreina. Beira. Eta haren azpizune edo solomillo dugu hemen. Bai. Bale, hasi baino leno, osagaiak esan, eta ea, zerran gaurko egunean. Ontxoak, olibolioa, elur oreinaren azpizuna, eta boldurra edo trufa. Gaurko honetan oso urrutira juntzea, zean osagaien bila, Bai, gauza desbardin bat eikiarren, gu jatetxin dugun okeletariko bat da, hau, eta Laponiatik dator, eta beste gauza original bat. Eta gola izaten da askotan, gauza exotikoa da azkala, hitzoien barruan grupo horretan sartzen da? Bai, exotiko lez saltzen da, bai, ez da berez, semi edo basati, semi basati, azite dau, eta da haragi dokela oso gozue da, naturala, bai. Bai, dauzen latitudetan, esango dut honek ez dauke gauza artifizialik. Ez jateko, orduan, oso ondo da. Gero lagunduko, onjo batzukin, onjo alamilekuz, eta sartanen pasaukuz, eta boilurra purtsu bat, sartuko du bai. Eta orduan, kombinazio izango da, plater bat, baso-basoko... Hori da. Zu bildutakoak dira? Ez, honen lagun batek, nire lagun batek garrike, Iro Landaluzek. Beira. Ezkerrik asko olako ontxo harrak ekartzegatik. Hoxe. Eta zeak boilurrak edo trufak, hemen ingurukoak? Hemen ingurukoak. Bai, honek Arabati datoz. Arabatikan. Bai, hor Kanpeso aldetik, Santa Cruz, da hori da. Mendi horretan emoten di honek boilurrok. Hiru leku desberdinetako osagaiakin, ea, nolako platera prestatzen duen. Gure Jon Estankonak. Hoxe, oso ondo, basiko gara. Hasi ba. Bai, hau portxo bat. Zegoetzen papeltxo bat hemen. Bai. Xate, dauken lurre, lehen pasotxo gezina, baina portxo bat garbitu, dauken lur, igual, kutxika pasotzen, xatxo. Bai. Gogoratzen zeste, katetxen unduen, Dima Lumo. Dima Otxandio. Dima Otxandio, bai, barkatu. Dima Otxandio, hortzen, bide hortan, zarreran. Bai. Otxandioko lehengo etxie edo azkena, segun hundi behitzen duzun. Zer egiten ditu, hiru probintzia garrapatu? Otxandiok, ez baina, urrien, bai. Danak hortzen gertu, ez da? Bertan, bai, ez da horre, Y Baska. Y Baska, hori da. Bai, bertan, 20 kilometroa gitxi gora bera duku, Arrasate, Igorre, Gasteiz, Durango, horretanak 20 kilometroen bueltan geratzen dio. Zango dutzut, nahite basuen edo mendizen gauzen, urrien dugule bastante herri garrantzitsu edo nahiko ondizek. Hone egon guri bastante kentzen nabilze, oin berandu da, eta negu esartu dan lez, dauz oso kaltetute dauz. Zer, gauzen sasoian, ongu oso zaile da. Oso zaile da. Ez da, Kanpotik amineko barrutik ondo da, baina... Bai, barrutik zano dago, baina egolikeken bastante txartxo bai, hau, egingo dana da, metisik, lamina batzuk. Gaurko honetan ekarri duzu, zea, elur oreinaren azpizuna, baina badakite olako produktu osagai desberdinak erabiltzen dituzula, haragi desberdinak, ez da? Bai, horre erabiltzen dituzu bai, Afrikatik ekarrike, hainbat, gazelak, horiz, miu, elan, kudu. Hoxe danak, Bai, hor safarietan agertzen dien animali guztiak edo gehiagena, bai, erabiltzen duz. Eta gero, horre... Hortaz aparte, kokodrilo, momentu honetan galasota dauela, Australatik ekartezan, eta bebai asko saltzen zen gauza bat zen hartza, da hori Finlandiatik ekartu zuen, baina puntualmente onstan da bai, oso zail dau. Gau, logikamente dana datoz, euren papelakin, guiakin eta zer guztiekin, eta bueno. Eta etorriko dira horrela garbituta baita, zenbazatuta... Bai, despiezi, normalin txuletak edo azpizunek etorten dira. Interesantia. Hauzu hau martxan dago eta hori pini baitara. Hori jo pizka botakuna,
Eta hasiko gara onjo egiten. Eta bezeroa gustora olako haragi desberdinak jaten, ezta? Bai, etorten da jente bat, eta egiten da bez, kata moduen. Bai. 3-4 okela desberdinegatara, probeu, da, bueno, gero balorazioek. Bai. Bai. Da gauza desbardin bat hau gitarren bai, ezta? Beste alde batetik. Izan zea zeu Laponian? Ez, ni izan ez... Naze... Ez zea jundola... Ez naze viaje asko egegu, Tabernako itxe dugu, ez daula emoten astirik. Bueno, hasiko naz. Bollurrepe bai izatituguz. Eta behin honen martxan ipintzu zenien. Esan diozu, boilurra erabiltzen dezun tresna astu intzazule etxian. Bai, ederren jot, nipe bai. Hori da. Bakezu tresna berezi bat, hau zehatzeko, hola, raiatzeko, laminatzeko. Bai, berezkue da, Berezkoa. Bai, erramintza bat. Bai, hortako. Hortako, bai. Eta etxian astu. Etxian astu. Bueno, konponduko gara, ezta? Konponduko gara. Hori da, konponduko gara. Eta bestela badakizu bere bisita jutzen zaztenean, porque gauza gauz hemen ikuste behar nola sukaldatzen duen. Baina berta junezkeo, eskatu, tramankulu tresnori. Bai. Bueno, hobia itxingu, olantxik eta bestea zikuz, hortin afizitan ja. Bai. Ez azken finean gu egia, hemen sukaldatzen, baina ezaten zure etxian ze gauza jaten dian, ezta? Bai, hoxe. Eta bezeroa irakutzi, nun zauden kokatuta, eta berta juteko. Hau iluna da. Grazila da berta jutia. Karo, hoxe da. Zudak izokuk hemen ikuste gaitu, telebistan zuzenean, eta baita ere, interneten bestera bat dago baitaren aieran ikusteko, behar nahi duen momentuan. Guri bilatu, nahieran, txorienen, eta zitzen gara berriz esplikatzen, eta berriz lanian, eta zuen izuen momentuan, da nahi zuen orduan. Hoxe da. Bai. Baina gehien bat zuzenean ikustea gehiago gustatzen zau, Egunean eguneko platera ikusteko, ezta? Hoxe. Bai. Bai. Nobedadiak. Bai. Bai, dana, ia bulte emonde dauz. Ni guztote momentitxua. Hau salteatu, ezta? Bai, salteatute. Bai. Zizia beren koloretxue. Eta bollurra egon gotzo txelesko useine eta toki edo. Bai. Bota orduko iritsi zaitu zaila? Bai, za? Berehala, bai. Bai, txelesko useine duki, bai. Bueno, eta oin... Kain hemen pixka bakarrik ez diozu bota, Ondo, Ugari. Ugari. Ingegun, bida modu. Hori da. Bai, hau zelan animali txiki baten aizen da noa azpizun hau. Bai. Ingune da, lehenko pixka garbitu emotzat hau parte hau. Bai. Hau asaltxu hau zego bastante gogortxo beratzen da. Eta inguz zati txikitxu hauetan. Zati txikitxu hau inguz. Eta... Gio plantxan buelta eta buelta? Eskalopin batzu moduen. Bale. Bai, plantxan. Bai. Sartan hortan. Hau berez bigune izango da, buelta eta buelta ondo, ezta? Bai, honek ez da bier asko iterik. Barrez, honako gauza esotikoekin gabizenin barrez, gu gure unera, bai, igerre egin ze guztu duken, da ze karakteristika, eta larra egin bozu gauza bat, ez da... Ez da nabarmentzen, bai. Ez da nabarmentzen. Orduen, bueno. Ikus? Hor jo, tantakatxo bat, eskolazko izbotaten. Eta deitu diogu elur oreina, elurretan ibiltzen dialako. Hortik etorriko da izena, ez da? Hortik etorriko da, bai. Bueno, honek ja. Azken aukera eduki nuen dastatzeko oreina, baina aterazi guten zean saltzan inda. Bai, erredonduen moduan horrela ez. Bai.
Eta orduan gaur nahu deziatzen berriz daztatzeko, horrela, buelta eta buelta ez dakatola porratuta. Claro, bai, eta oan, hola xin, daztatzeko momentu naturalo. Bai. Saltzan datu zen guzak azkenin kamuflo biten die. Bai, Onelako edo txarrerako. Eta gero, eleko horretan igual gehiagi egin zuen, porque saltzakin egoxua gelditzen da, baina hor, denbora esientien alkarrekin saltza, taragidea egozita, eta orduan, ez da nabarmentzen zehazala. Eta gero saltzak espezia asko gineta badauz, asko tapetan daude. Benetako okelin guztue. Bai, momentu hortan guztora januan, ez da nuen goxua zeola, baina daztatzeko da nik eunela nahi jo. Bai. Hau, altza bengo pizkat, hau minutu baten egin egongo da. Eta honet horau pizkatxoa gehiago hau, eta ja enplatetan jungora. Oso ondo. Bueno, nik uste eta pizka bajatuko zat, okeli izue. Eta honek hasiko gara ja enplatetan, ez da? Onguek hasiko gara, onguek eta boilurrek enplatetan hasiko gara. Eta... Bai, hona lagunduko naz. Hore. Kolor politxe, ez da? Oso bolita. Bai. Mitxen hau bila ber fallo bat bilatzen dute, baina momentuan eto fallo ikan hemen, Lazai. Oso, ia. Fallo ez, baina hain nahi pintatzen, eski beldurratan ematen ditezatia, Bai? Gatza ber bota diozu no ez, ez diotuzten bota diozu nik, baina isilin hau, porque botatzen diozu nian. Azkenien beti. Bai. Beti azkenien bota dut gatza. Guke parrillan aritzen garen no behintzet beti azkenerako izten du saltzak. Osa, espada saltzan bat edo, beti azkenerako. Inoz ikusiot, parrillan batzu botate utzila bai azikeran, txuletari eta holan, eta gu oitu gara... Txuletai bukaeran. Bukaeran bai, izta? Baina arraiai azieran, bixugu eta hola azieran. Gutanari azkenien da nahi. Bai. Hombre, eta ikusle guztioi ezan, esforzo bat iten nahi dela, hemen, zu honekin zerratikan, beak etxean, dakalako parrilla utzian iten du lana. Era desberdinetako parrilla ezkazu, batzuk egurrekin, bestiek ikatzakin, baina jota fuego parrillan, ez da? Eta bai, sukaldi edana da egurraz. Egurraz, hori da. Bai. Gaur, beretzako, ia esango ginuke, lehenengo aldiz hemen bidrozen amikakin eta beste erabatea. Bai, nobeda die. Gatzak, beste nola jarri di joan? Gatzak itxi, inguen. Da, hori jotan takatxo bat. Botakotza pixkat. Hola. Polita, Bai. Listo aurkezteko, ez da? Gaurko bigarrengo platera. Hementxe, zoragarria, ontsuak. Boilurra eta elur oreinaren azpizuna. Eta oraintzen dastatu baino lehen azken ukituak izan eta prest. Ontsuak eta boilurra xerretan egin eta oliotan ipinin. Elur oreinaren azpizunari lau zati atera eta zartagian egin. Oliba olioa eta eskata gatzarekin apaindu. Dastatzeko prest. Ia, zer ez dentzazu? Eta gero hondikan hasi, handikan, oreinakin hasiko naiz. Proba isu bera utzik eta gero gure oso beste egin. Hori da, deziatzen hon beha utzikan. Ongu egin, boilurra egin. Zabore harra ega. Eta ez da? Bai. Aukela garbizeta, Garbila. Bai, ez da guanek... Bai, ez da gauza raru edo... Bai, eta ego azpizuna zati da baitare jateko garbila eta... Eta asko samurro, bai. Eta ontsu egingo dut, hemen tartian zartuko diot boilurra, zati bat, horrela, bilaren artean, barrura. Mendiko guztua. Bai, mendian. Bai. Biozagai goxo bekin, eta oreina, lehenengo aldiz, hola xen porratu etena. Eta gustora. Bai. Garko bigarrengo platera egin dugu. 3 egun bada mazkiu alkarrekin. Bai. Eta bihar laugarrengo eguna ezaztu, ordu berdinen hementxen izango gaituzuela. Baina, baino lehenotik jo, olioa. Kainetik bota dizun olioa hau, nungua da, nola da? Hau, Arabar Errioxan egiten dane olioa da. Bai. Kalitateko zera, zeilu egin dator. Eta lagun batzu di kooperatibistak, eta da oso gozue. Arroniz barietateko olioa da, eta dauko usein bat eta testura bat eta zer bat ikeragarri bai. Hori da, gaurko honetan aitatu duzu, baina pare bat egun bagoaz hau erabiltzen eta beste
Bai, bi egun horietan porratuet eta berezia, bai, oso goxua, fina da, bai. Ze olio, gaur egun olio onak aurketzen dira merkatuan, baina haure, balekoa. Euskal produktu, Hori da. Gogoratu nungoa dan, Otxandio herrikoa, antxen inguruan daka jatetxea Korrostondo. Bea Jon, estankona. Gaurko batikan esan da bezala, lehenu esan zuet bagoazela, baina bihar ordu berdinean hemen txen. Zuzenean zuei beste bi platera egiteko. Eta ez dugu izango zein izango dian bi platero horiek, ezta? Sekretua. Sekretua. Beak esan da bezala, bihar arte, bihar bilok hemen.